Gregor, ilunabarrera arte esen esnatu bere loaldi astun zorabiagarritik. Enbarazu eginez baliote ere laster esnatuko zen, nahiko lo eginda eta atxeden hartuta sentitzen baitzen, baina urrats bizkor batzuek eta sarrerara zeraman atea kontuz iztearen hotsak esnatu zutela iruditu zitzaion. Tranbia elektrikoaren dizdira zurbilak ageri ziren hemenka gelako zabalean, eta altzarian goiko aldean, baina bebean Gregor zegoen lekuan ilun zegoen. Astiro bultzatu zuen bere gorputza aterantz. Antenekin baldar astarka haiek nola erabili ikasten atzita, zer gertatu ote zen ikusteko. Ezkerralde osoan orbain luzeten katu bat zirudien eta bi zango hilaren gainean errenka joan zen beharra zeukan. Gainera zangoetako batean zauri larri bat zeukan goizeko gertaerak ezkero. Kasik miraria zen bakarra zauritzea eta bizigabe ziloan naharrean. Ate ondoan ohartu zen zerk eraman zuen araino jateko zenbaiten usainak. Esne gozatuz betetako katilu bat zegoen bertan, ogi zuriaren zopa txikiekin. Gutxigatik ez zuen pozez barre egin, goizean baino are gozetuago baitzegoen, eta ia begiak estaltzeraino murgildu zuen burua esnetan. Baina laster egin zion buruari atzera, atsekabeturik, ezkerralde minberak jateko lana zailtzeaz gain, gorputz guztiaren arnaska jardunda bakarrik jan zezakeen. Esnea bat ere gustatu ez, bere edari kutuna arreba bertan utzi bide ziona, katilutik ian askaz baztertu eta gelaren erdiraino joan zen arrastan.